Arratsaldeko 5 jota eta azken orduko kontuen errepasoa egin ondoren osasuna hartu behar dugu hizpide jarraian, zehazki buru osasuna edo osasun mentala deritzona, izan ere gaur da buru osasunaren nazioarteko eguna eta errealitate hori bizi duten herritarren egoera nolakoa den ezagutu nahi dugu eta arintzeko egin daitekeena zer den jakin ere bai zebrabidean. Horretaz hitz egiteko batu zaigu Gotzone Astiasaran buru gaixotasuna duten pertsonen eta seniden elkarteen federazioko abokatua. Arratsaldeon eta ongi etorri zebrabidera, Gotzone. Eskerrik asko eta arratsaldeon. Aipatu dugu buru osasunaren aldeko nazioarteko eguna dela gaurkoa, urriaren 10 beraz, gaian sartzeko eta sarrera modura, esaidazu buru gaixotasuna duten herritarren errealitatea ezagutzen aldu gizarteak. Bai, usten dugu ez, eta horregaitik aurten erabakitako, aurtengo egunari, munduko egunaren hildora erabaki den leloa pentsa erakirekiz estigmak itxiz izan da. Izan ere, buru gaixotasunaren inguruan estigma handia dago eta estigma kolektiboarengan duen eragin negatiboari buruz sentsibilizatzeko, sentsibilizazio kanpainak eta jartzen dira abian, baino helburua da gizarteari buru gaixotasuna zer den erakustea eta buru gaixotasuna gainontzeko gaixotasun arrunt gisa gizartean ongi txertatua izan dadila. Horregaitik gure helburuen artean eskuartze eredu komunitarioa defendatzen dugu, buru osasunen arloan egin behar diren inbertsioek pertsonaren zainketen jarraitasuna bermatu behar dela uste dugu, tratamendu integrala eskaini behar dela eta hor badaude buru osasunaren gaiari helduz errekuperazio bidean eta gizarteak buru osasunaren inguruan, buru gaixotasunaren inguruan duen aurreritzi aurre egiteko, hori da gure nahia. Konforme, pixka bat gaian sartzeko edo kontu praktikoetara jota buru osasuna eta buru gaixotasunak diogunean agian kontu orokorrez ari garelako, zertaz ari gara buru gaixotasunak aipatzen ditugunean, ze gaixotasun mota dira orokorrean nagusitzen direna, Gotzone? Hor daude, eskizofrenia, trastorno bipolarra, trastorno de la personalidad, edo, depresioa ere buru gaixotasun bezala kontsidatu daiteke, gero aipatu ditu denen artean ere desberdinak daude, orduan egia abaniko oso zabala da, eta gero aipatu behar da honen inguruan gaixotasun mentala gero eta nabariagoak direla gure gizartean, eta hor dagoela estadistikoki datu oso garrantzitsu bat, nun esaten den 4 pertsonetatik batek azkenean burunaz menduren bat izango duela bizitzan zehar. Orduan, uste dugu ez dela zerbait isolatua, baizik eta gizartean egunerokotasunean hor dagoen zerbait dela eta gogorre utxea zaiola gai honi ikusten delako, gaixotasun mentalak gero eta nabariagoak direla. Eta datu makala, aipatzen zenuena, zenbatetik behin tokatzen denaren kontu hori. Aizu, lehen estigma aipatu duzu, eta injustu martxoko ikerketa baten arabera, estigma sozialak isolamendura eta bakardadera bultzatzen ditu buru gaixotasuna duten pertsonak, eta bazterketak berak buru gaixotasuna baino kalte gehiago egin dezakeela ere nabarmentzen duzu, Gotzone. Bai, egia da, azkenean buru gaixotasuna pairatzen duen pertsonak, neiko eta borroka izaten du gaixotasun hori onartzen, gizartean gaizki ikusia dagoelako nola baike, edo desberdin ikusia, edo aurreritzi asko daudelako gaixotasunaren inguruan. Gero, buru gaixotasun hutsa izategaitik ere, lan merkatuan barneratzeko arazoak daude, telebistak eta askotan komunikabideek egiten duten buru gaixotasunaren inguruko valorazio hori edo gertaera batzuen aurrean nola ematen diren notiziak eta horrek azkenean estigma sortzen du eta estigma horrek azkenean min handia egin diezaiek buru gaixotasuna sofritzen duen pertsonari. Horregaitik, FEDEAFESek ikerketa bat egin zuen
eta horra aurkeztu zituen estigma gure kolektiboaren gain dituen ondorioak. Eta ondorio horiek direla eta eskatzen diogu administraziori lan mai eta behatoki bat sortzeko estigmaren jarraipena egin eta berau gainditzeko ekintzak martxan edo abian jarri eta emaitzak neurtuko dituena. Baita ere esaten duzu edo aldarrikatzen duzue egoera horren aurrean, bazterketa eta estigma sozialek eragindako egoeraren aurrean, Euskal Gizarteak tolerantea eta bihozbera izan behar duela. Noren zeregina da edo noren ardura da lako gizarte bat eraikitzea eta zer arlotatik egin beharko litzateke hori? Hombre, uste dut alor askotan bezala guztion ardura dela, azkenian guztio gara gizartea. Egia da, guztioi, baino administrazioari dagokiola, horretan politikak bultzatzea horregaitik, hasieran esan duten bezala, guztion ardura delako, azkenean uste dugu, pertsona hauek, euren gertuko ingurunean barneratze helburu duen eskuartze komunitarioko politikak egin behar direla. Eta politika hauei esker, azkenian duintasunan errespetua eta gizarte estigmari aurre egitea lortuko litzateke. Azkenean komunitatearen dauden pertsonak direlako, behar bezala komunitatean barneratuak egon behar direlako, beraien bizitza komunitatean egin dezaten eta komunitate barruan gara dezaten. Buru gaixotasunak dituztenen errealitatean nolakoa den ezagutzeko aukera eman nahi niek entzulei Gotzone, eta ez dakite aipatuko zenituzken egunerokoan dituzten arazoak, oztopoak, zailtasunen adibideak jartzerako orduan zer nabarmenduko zenukeen? Egia da, buru gaixotasuna duten pertsonen errealitatea, errealitate oso desberdinera, direla pertsona bakoitzak dituen inguruaren arabera. Badaude pertsonak, ongi txertatuak daudela, tratamentuari aderentzia diotenak, eta, kolektiboaren gehiengoa dela, eta egunerokotasuna, hor dago, batzuek lan babestuan egiten dute lan, beste bat enpresa normalizatuan, beste batzuk eguneko zentruetara edo tailer okupazioetara joaten dira, aspektu positiboak adirazteko modu bezala, beste batzuk, ikastaroak dituzte, unibertsitatean daude, bizitza normalizatu bat emateko ere aukera badago, baino, leheno aipatu dudan bezala, estigma soziala dela eta estigma hau alor batzuetan, beste batzuetan baino presente dagoenez, alor horietako bat, lan alorra da, eta asko, langabezian edo eta lan egiteko ilusio guztiarekin, lanik ez dute topatzen. Eta horrek, errealitate gordina jartzen du agerian. Errealitateak mota askotakoak daude. Egunerokotasunean, egunerokotasun hori nolabait kubrita daukatenetik, egunerokotasun hori lana bilatzen edota bestelako alorretan pasatzen dutenak. Anitzak izan daitezke beraz buru gaixotasuna pairatzen dituztenen errealitateak edo nola ere eurei eragiteaz gain haien ingurukoengan ere badu eragina kontu horrek, ezta? Esan, ni uste, eta hemen errealitatea denez zabala buru gaixotasunaren inguruan, hemen ere ingurukoen errealitatea desberdina da. Nik ikusten dudanez, ingurukoei, pertsona berari bezala, buru gaixotasunaren errealitatearekin topatzen direnean, errealitate hori ezagutu eta asimilatzea kosta egiten da. Eta buru gaixotasuna duen pertsona batek sufritzen duenean, ingurukoek ere sufritzen dute, askotan nola lagundu eta ez dakitelako. Buru gaixotasuna duen pertsona estable balima dago, ingurua estable dago. Buru gaixotasuna duen pertsona estable ez balima dago, ingurua ere estable ez dago. Ez dakit nola esplikatu, demagun eta kasu gordin bat aipatzeko buru gaixotasuna duen pertsona batek krisi bat pairatzen baldin badu inguruak asko sufritzen du eta askotan ez dakite nola aurre egin, zer egin behar duten krisi momentu horietan. Nor egin pertsona hori, adibidez, psikiatraren gana joateko, lanik ez jatzen eta nola egin pertsona hori lan munduan barneratzeko, ingurua azkenean
pertsona, burugaixotasun sufritzen duen pertsonak berak markatzen du. Eta zein da horren aurrean FEDEAFES bezalako erakunde batek, federazio horrek egiten duen lana, nola aritzen du burugaixotasunak izan ditzaketenen eta haien ingurukoen eguneroko hori? Hombre, azkenean FEDEAFESen eginkizuna, FEDEAFESen helburuak dira, ezta? Azkenean FEDEAFES erakundea 1987an eratu zen, eta gaur egun 3.000 familia eta 9.000 persona baino gehiago biltzen ditu. Eginkizunen artean, ikerketa, elkartrukaketa, ikaskuntza eta berrikuntza sustatzea burugaixotasuna duten pertsonen eta familien bizikalitatea hobetzea bilatzen duten ekimenetan. Azken finean, helburu orokorra bizikalitatea hobetzea da, gero bizikalitate ereduaren baitan dauden politikak eta esperientziak sustatu zabaltzea, gaixotasun mentala duten pertsonen eta bere senideen duintasuna eta eskubideak defendatzea eta aldarrikatzea, gizartea sentsibilizatzea, politika publikoak exigitzea. Azkenean eginkizuna asko da, kanpora begira, burugaixotasunaren inguruko alor guzti horiek zabaldu eta dauden beharrak, aldarrikatzea. Ezagutzera ematea bintzat. FEDEAFESek, burugaixotasuna duten pertsonentzat oporrak harturatzen dituela, zerbitzu, nik aurrera eramaten duten zerbitzu juridikoa eskaintzen duela FEDEAFES osatzen duten 4 elkarteetan, lan asko dago. Lan asko dago, baina dauden utxune horietan erreibindikazioak egitea, eta gure helburuen arte, lehen aipatu deten eskuartze eredu komunitario defenditzea da. Zuz zehazki, FEDEAFESeko abokatua zara, Gotzone, zein da federazioaren barruan duzun funtzioa, edo zertaz arduratzea da okizu zuri? Nik batez egiten detena da, esaten den orientazio juridikoa. Izan ere, gertalik leike kasu beraren aurrean, la familiak eta gaixoak defendatu behar ditugun kasu beraren aurrean, gaixoak nahi batzuk izatea eta familiak beste nahi batzuk. Ordunik ez dut abokatu bezala kasuetan interbenitzen itena da, bi alderdiei dagozkien eskubideak, pixkat nundik nora eraman ditzaketen, esaten dena orientatu. Aurrera eramaten ditugun, edo kontsultan topatzen ditugun gaien artean, lan munduari dagozkion gaiak asko dira, gero lan RGI edota pentsioez kontributiboak, gizarte segurantzatik jasotzen diren seme alabat, kargura dauzkagun seme alabatasunagatiko prestazioak, hoien inguruko informazioa eta nola eskatu ditzaketen pentsioiek. Gero gerta deike, kasu larrienetan, familia etortzea desbordatua, kasu potolo bat dagolako mai gainean, eta, kasu horietan orientatzea, eratziak egitea, borondatearen kontrako ingresu bat egin behar balima da, tratamendua eskatu behar balima da, ez gaitze zibil bat aurrera eman behar balima da, gero gai penalekin ere etortzen dira, esaten dena da, kasuistika oso zabala da. Gero beste gai oso potolo bat da, zenitartekoak ezkatu da etortzen direnean, eta esaten dutenean, orain gu gaude hemen, gu bizigea, eta guk laguntzen diogu burugaixotasuna duen zenitarteko ni egunerokotasunean, papelak, beraiek askotan, zailtasunak izaten dituztelako hainbat alorretan. Gu ez gaudenean zer gertatuko da, ez da, pixkat, testamentua dela, edo tutoretza, edo kuratela gaiak direla, pixkat, gai horietan, esplikatu legeak ze aukerak eskaintzen dituen, eta aukera horietara iristeko ze bide dauden. Gotzona, aipatzen zenuen, borondatearen kontrako eria etxeratzea edo borondatearen kontrako tratamendua ezartzea, kasu gogorretan esku hartzea dagokizula esan dezakegu? Nik ez dut esku hartzen. Esku hartzea azkenian, hemen argita garbi utzi behar dena da, borondatearen kontrako ospitalatze bat egiten denean, ez da gai juridiko bat egia da, legea araututa datorren gai bat dela, baina esan behar dena da, hau ekintza mediku bat dela. Osea, medikuak aurrera eraman dezakeen ekintza bat dela. Epailaren baimena behar da kasu hauetan, epaileak beti emango du baimena
medikuak ala uste badu, osea, medikuak uste badu pertsona hau ez dagoela ondo eta ospitalatze bat behar duela estabilizatzeko, hoi ez dagokigu abokatuei. Guk epaitegietan gure lana egin dezakegu edo ez, edo familia idatzi bat diezaiokegu, borondarearen kontrako ospitaleratze hori eskatzeko, baina argi utzi nahi dudana da, hau ekintza mediku bat dela. Medikuak baietz esaten baldin badu, epaileak aurrera eramango du. Orduan, kasu horietan egiten deguna da familia orientatu eta laguntzarik behar badu gai horri aurrera eramateko, gure parte hartzea ere hor dago, baina beti ere ikusirik ekintza mediku bat dela. Legediari dagokionez, esango zenuke buru gaixotasuna duten pertsone badutela behar besteko babesa edo utxuneak dituzte lege orokorrean? Hombre, ikusi behar da babesa zerri deigun babesa. Legeak aurrikusiak ditu borondatearen kontrako ospitaleratzea zer den eta nola egiten den eta zein den kompetente edo eskuduna horretarako legeak aurrekusten ditu buru gaixotasuna duen pertsona batek ekintza bat delitu edo falta bezala kontsideratu daiteken aurrera eramaten baldin badu, buru gaixotasuna kontutan izan da, aringarriak edo aplikatu daitezkela edo eximenteak, baina egia esan ez pentsa legea zabala denik gai honetan. Gero legealdetik ez daude, desgaitasuna, buru gaixotasuna dela eta desgaitasuna kontsideratzeko, ze balorazio dauden, desgaitasun horrek olako onurak, bai fiskalak edo administratiboak edo dituen, legea da hain zabala, kasu konkretuetan ikusi behar dela, baina buru gaixotasunari dagokionez ez da lege konkretu bat. Buru gaixotasunak barne bildu ditzaken errealitate desberdin erantzuteko badaude prezeptu legalak, baina ez buru gaixotasuna bakarrik, hor dago kode penalaren aringarriak edo esimenteak, baina gero daude, bestelako desgaitasun edo minusbaliarekin zerrikusia dakaten beste prezeptu batzuk, baina ez buru gaixotasuna delako, baizik eta ez gaitasun hori delako, ez da? Zuk pertsonalki ze ekarpen egiten dizula alako lan batean aritzeak esango zenuke? Hombre, guk ikusten deguna da askotan familiek eta buru gaixotasuna bera duten pertsonek ikasi nora jo eta ez dakitela alor askotan eta horien artean alor legala. Guk iten deguna da laguntza hori eskaini. Batzutan dituzten zailtasunak direla nora jo edo nori zuzendu ez dakitelako, eta beste batzutan, hain delako zabala dituzten aukerak, guk iten deguna da, beraien egoera konkretura egokitzen diren irtenbideak proposatu, porque azkenian nik zerbitzu juridikoa eskaintzen dut, baina zerbitzu juridiko hau askotan lotua dago, gizarte langileak egiten duen lanarekin, edo psikologoak planteatzen duenarekin, edo azkenian ez da gauza bat bakarrikan kontutan izan behar erantzun bat emateko, baizik eta pertsonaren, edo buru gaixotasuna kasu honetan, pairatzen duen pertsonaren inguruabar guztia. Aizu Gotzone, eta zer egin dezakegu herritarrok buru gaixotasuna duten pertsonen eta euren senideen errealitatea arintzera begira? Hombre, nik lehenik esango nukena da ezagutu benetan zer den buru gaixotasuna eta horrela gizarteko kide guztiok denoi pasa zaigulako. Nire bai hemen hasi nintzenean buru gaixotasunan inguruan eukan kontzeptzioa eta gaur egun daukaten zeharo desberdina da. Horregaitik eta inkluso esperientzi pertsonaletik esaten dut ezagutu zer den buru gaixotasuna, horrela aurreritzi asko kenduko genituzke, eta estigmaren kontra ekarpen handia egingo genuke buru gaixotasuna zer den jakinda eta aurreritzi horiek kenduta. Gotzone Astia Saran, buru gaixotasuna duten pertsonen eta seniden elkarteen federaziako abokatu gisa eskertzen dizugu, kontu hau zebrabidera ekarri izana, gure aldetik hauxe izan da guztia, zuk zerbait gehitu nahi baduzu, adi gaituzu.
Bai, bueno, hemen puri-purian dagoen gai bati azken aukera hori aprobetxatu nahi dut, zigor kodearen erreformari dagokionez, erreforma proiektuaren kontra gaudela adierazteko. Izan ere, uste dugulako burugaixotasuna duten pertsonak diskriminatu egiten dituela desgaitasun bat edukitzeagaitik. Orduan, irmoki eskatu nahi dut testu horretatik deuseza ditzaten, adibidez, arriskugarritasun kontzeptua, segurtasun neurriekin proposaturiko luzapenak, eta pixkat hori usten dugulako desgaitasun bat eukitzeagaitik diskriminatu egiten dituela pertsona hauek, eta hor estigma hori indartzen laguntzen dutelako horrelako erreformek. Oso ongi, bazken idei horrekin agurtuko gara Gotzone. Mila esker berriz ere, eta zeu nahi duzun arte. Bai, eskerrik asko. Ondo izan. Gero arte, bai. Zebra bidea. Zebra bidea.